Gemera ontsia ondo da. Bai. Nola sortu zen, lagun talde bat ginen, justu kuadriakoak, bideojokutan da, saliak ginena, eta ikuste ginen hor, baseola, utxune bat, ez, euskera bideojokoan inguruan. Torn erabaki ginen elkartzia 3-4 pertsona, gehiago gitu ziela, eta horren taldea 2014an sortu ginen, hitzen ginen. Ofizialki berez, 2016tik dekenaren, gu 2014tik ja hasi ginen lanian zertu gontan. Bikain, zeintu zaudete, zeintu hasi zinaten? Zauztarrak danak, o? Bai. Kasualidez, justu kuadriako 3 urtik, Josebak, baita ere, eta nik neuk, bai. Hori da, eta gero elkartu zitezkigun urtzi lehenguzu bat, Aritz eta beste 3 pertsona, Damian Bingen eta horianak, eta horrekin taldea horrea atea ginen. Zenbat zaudete taldean, oantxe? Oantxe bertan, esango dugu talde, administrazio taldean edo taldeako guztiak, 11 bat inguru, 11-12, bai. 11-12 lagun zaudete. Eta asuntua dek esan dekela, bideojokotan jolastu, euskaradek oinarritako bat, baina zein dek elkarte honen helburua? Bale, guk enfokatzea duna da bideojokuak eta euskera uztartzeko, horren inguruan itia dazkaun elementu ezberdinak erabili. Adibidez, bideojokuak euskeratu. Hor, adibidez, aparte daukagu taldetxo bat, bideojokuak euskeratzea dedikatzeana. Hor, 20 bat pertsonala daude, behien kabuz, behien borondatez, egiten buenak. Gero, aparte guk gemera utxa bezalak, askotan bideojokuko garatzaileekin, itzaite deu eta lortze deu euskeratzeko baimena ofiziala lortzia eta ofizialki izatea euskera zeotia joku barruan. Ez dala beti lortzen. Horre, izate ditugu gure gora berak. Jokua geiztekenean, jokoa geiztekenean, aukera aukitzia euskera eskolazteko. Hori da. Hori izan izateke aukerek onena, baina ez da beti hori izaten. Hori izan zen helburutako onenetako bat, ez da? Baina beti ez da horrea iristen. Oso gutxitan lortze deu hori. Eta, hori da. Gero baita ere, eiteituguna da, bideojokan inguruko notiziak eta hori dena bai, euskeraz egin. Baita badaukagu, podcast badakau, irratirako grabatze deuna. Baita ere, eiteitugu, tailer ezberdinak, adibidez. Gamer gela tailerrak, diala, bideojokoak euskeraz jolaztea daudenak, erakutzi jolazten. Eta horren inguruan, txarla bat ite deu, bideojokoak sortzen dituzten, estresa edo inguruko problematikak, ez? Haberse, adibidez, galdera bat da, neskak jolazten duten edo ez, agresibidadea dao, onak dira edo ez, eta ikuste deu, alde psikologikotik, orduan, ez dakit, niten dezuena joku hori pixkat ikusi nundik noa izatea zekaken, eta ber ona eken, no ez guretzako? Bai, hori normalki erabiltze deunian esposizio bezala, hori bai behiratze duela. Baina gero, adibidez, batek erabakitzen du. Adibidez, Pokemon nahi dut euskeratu. Esateko bat, euskeratzeu Pokemon, eta hori taldian sartzea, gure web atarian, taskazu berrem joku edurra daude ja euskeratuta, pila bat, eta hor sartze du, eta aurrea, edo zein jolazteko. Guk bai normalki tailerrak eta ditugunean, bai zaintzen ditugula gauza horiek, pixka bat estigma hori puskatzeko, ez da? Dagona. Hoik ez da lan izan beriz, azkenean joku bat euskeratzia etzekiat, o kontenido asko daun, ez dakit, soinu asko daun, da nik ezkia esan, enauk egoten entzuten aber asko itzeitea, no ez? Baina, ostra, segun ze joku... Joku motan arabera, zinean bezala da, ez? Pelikula bakoitza ezberdina da, batzuk aksillo asko dakate, bestiak parregarriak dira, ez? Bestiak bildurrezkoak, bideojokutan berdina gertatzea. Daude mota bat dala RPG, dialogo pila bat daukate. Horietan kasu, Fallout serie esango deu, da kasula dialogoa jutezala pertsonaia baten aitzeitea, eta igual dazka, 4 edo 5 dialogo ezberdin, orduan hildua jarraitzea kasu, eta historioa ikusi, edo ez. Beste bideo jotzu bakarri dakate, manduan zeak, zertako dian, eta libre albedrio, hori da. Zago tarteko guztiak. Karratu zertako eken, borodia zertako eken, da hi ja june jolaztea. Hori adibidez, esango duke famosuena, bideojoko shooterrak, ez? Call of Duty, Fortnite, eta hauek, modo historiek eta ez dakaenak, esango duke. Jendea jakiteko, zer de Call of Duty bat? Call of Duty... Txekiak, konkistatzen, o zein bai, gerra bezala, o zein zeko hori zazki. Ez da, bi talde elkarren aurka, eta modalde ezberdina, normalki izate da, bandera harrapatzea, olako estiloko jokuak. Hori adibidez, kompetitiboa danean, 4 edo 5 mota ezberdinetako jokuak eribitzea, joku barruko ezberdinak, mapa ezberdinak, hortako. Bandera konkistatu, beste pertsonaiak erail ez, eta puntuak lortu, txapak lortu, era ezberdinetako. Hori izango ditzateke first personal shooter dela lehen pertsonako disparoteko jokua. Ulertzeko, bai.